Kaixo lagunok, hemen gaude, Urrizan, Mozko paiagan, eta hemen Urrizan, hogeita hamar bat. Bezalde, oitzeko gabera. Eta guain eliza ikusten dagoaz. Esko. Bueno, hemen gaude ja Elizatabian, Eliz berria. 1991 bateko urtien eraiku zuten hau. Esaten dute, batzela beste bat, nola du izena, Eliz kaskoa. Eliz kaskoa, hori bertzen zarra oso baliosua, erdiarokoa, eta bere aldamenean bere apezetxe ere bai, eta dana desagertu ziren zoritxarrez. Egin zuten, pues hau, berria. Dotore da, hotela oso derra ikusten dute. Elizontako erretabloak ez du historia handiegirik. Esan genezake Eliz sentziloa da, oso funtzionala, egin diran moderno hauetakoak. Eta, bueno, akaso 500 urte barru honek izango du bere zea. Baina gaur egun, gauza modernoak dira. Orduan, San Juan bataiatzailea da, bertako titularra, eta gero Ama Virginia eta Jesusen bihotza ditugu. Baita ere gurutzea, hor dugu bertako gurutzea, ohitura da, gaineko Imozko gainerako herri guztietan bezala, Trinidade egunean, zehara, Ergako Trinidadera ilotzea, bakoitza bere herritik, eta han baita ere Izako herritako gurutzeak eta Iruntzungoa eta danak elkartzen dira bertan. Baina berez, Eliz sentziloa da, modernoa, baina oso funtzionala aldi berean. 12 apostoluak hemen daude, ikusi ditzazkegu, Mateo, Andres, Felipe, Santiago Txikia, Pedro, Juan, Bartolomé, Tomas, Simon, Tadeo, Matias eta Santiago nagusia, zarra. Eta falta da, edozeinek suma dezake, falta da Judas. Judasen partez Matias dago, gero bere partez Ue aukeratu zutelako. Betire hemen 12 apostoluak, atzean ere bada beste bidriera modernogo bat, eta hor Jesusen irudia baita ere. Eta hemen bataio pontea dago, oso modernoa, baina oso ongi baita ere. Badago kapillatxo bat, bataioak burutu alizateko, eta baita ere Elizek ere badu bere konfesionarioa, eta urbedeinkatua, gaur egun urbedeinkatuaren partez, batez ere eskuak garbitzeko, gauza berri hauek, hidrogelak eukitzen ditugu, hidrogel bedeinkatuak, baina hola, eta hemen gurutzea, eta baita ere kalbarioak errezatzeko baitan. Sakristia ere modernoa, dena bezala Elizonetan, baina oso ongi preparatua, komuna eta guzti. Honek badu bere komuna eta earki dago. San Juan bataiatzaile nahiko polite, hola hemen daukagu, zean, eta baita ere Ama Virginia, eta beste gurutze zar bat, eta hemen sagrario zar bat. Hemen dugu kanpo santu, eta berez plaza holako bidea hemendik pasten da, eta hau da, kanpo santu. San Miguelen debozio handia, zonalde osoan bezala. Aralarko San Miguelen irudiak. Eta
hemen ere bada ermitetxo bat, kaminoko edo bideko Ama Birjinarena, eta hain zuzen ere 18. mendean egindakoa. Esta basílica se hizo mandado, no sé qué, Aldaz, Martín de Aldaz, el año 1747. Oso, zera, toki eta oso ermite polite da. Lehengo zubi zar bat, galtza da zarra, eta hemen erreka, hori da, erreka hemen deldu da, eta hemendik zalgurdia justo pasten ziren alde batetik bestera. Honek izena du bi ureta, hemen elkartzen dira Basaburua eta Larraun errekak, bik hemen. Bueno, agur, hemen, plazabala diribetik, despeditzen dugu, no? Hoxe, Ai, agur. hori da, beste bat arte, beste herri bat bisitatu arte. Aio. Agur, aio.